Kaixo ikusentzuleak, hilabete pasa igaro da danak Valentzian hondamendia eragin zuenetik, 221 hildako eragin zituen, eta gaur-gaurkoz 5 dira desagertze salaketengatik indarrean dauden espedienteak. Atzera bueltarik gabeko kalteak horiek eta beste asko eta asko onbideratzen luze joko dutenak. Gurean, posible litzateke halakorik, prest daude gure ibaiak eta horietako azpiegiturak, uraren Euskal Agentziako ordezkari bat hartuko dugu platoan. Hauxe, gaurkoan berbagai. Aitziber Urkijo da bera, urako lan hidraulikoen arduraduna. Oso gertutik jarraitu zuen nola ez urriaren 29an Valentzian gertatzen zebilena. Eta harriduraz ere bai ezernolako kudeaketa egiten ari ziren ikusirik. Helburu nagusia hildakoak saihestea izan behar dela dio, prebentzioa dela gakoa. Eta hone guztiak zentzu are handiagoa ematen diola egunerokoan egiten duten lanari. Kaixo eta ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Urriaren 29an Valentzian gertatutako hori guztia, nola jarraitu zenuten, nola bizi izan zenuten? Bueno, egia da beldurra sartzen zaizula, ez? Eta batez ere guk jaso genuen kriston harridura egon diren kalte pertsonalak direla, eta uste dugu hori ez dela onargarria. Ezin daitezkela horrelako gainera hildako kopurua izatea. Baina bai, beldurra ikuste hori da, min egiten dizu egia da. Hildako kopuruak, esan duzu, harritu zintuztela gehien, ze irakurketa egiten duzue, zertan eginda kale? Nik uste dut egin dela kale batez ere protokoloetan eta abizuetan biztanlariari. Horrelako egoera bat jasan behar dutenean biztanleria prestatuta egon behar da, eta politikariak edo babes zibila prest egon behar da jende ateratzeko uholde eremuetatik edo arrisku gehien dauden eremuetatik, eta uste du hori nolabait kale egin duela. Honek laguntzen du balioan jartzen egiten duzuen lana, ez da? Bai, guk daramatzagu ja urte pilo lan egiten honetan, eta bai, jarraitu behar du honetan, hobetzen, eta horrelako egoerekin, ikasketa da jakiteko hobetu behar duzu eta jarraitu behar duzula horretan. Alik eta prestatuen egoteko, halako zerbait gertatzen den kasuetan. Bai, hori da. Eta batez ere, gehien indartu behar duguna da prebentzio hori, prebentzioa ja erabilerak ezin direlako uholde eremuetan jarri, eta gero eta hori buru guztietan sartu behar da. Hori da arriskutsuena, pertsona jartzea uholde eremuetan. Tira, izugarrizko datuak, utzi zituen danak Valentzian, 194,6 litro ur orduko bota zituen, 3 ordu eta 20 minutuan, zonalde horretan bertan, urtebeteko epean pilatzen den ur kopuru bera pilatu zen. Hemen, posible litzateke horrelako zerbait gertatzea? Bai, guk uste dugu posible litzakela. Berez, 83an Bilbon kriston euritea egon zen, eta kalte ekonomiko handiek izan ziren baita hildakoak ere, baina duela ja 50 urte, ez? Eta halakoak gerta daitezke berriz, eta baduzkagu biztanleri asko oraindik uholde eremuetan, orduan, bai kalte ekonomiko egon daitezke, baina batez ere gure erronka da, pertsona guztiak salbu egotea, kalte ekonomikoak murriztea, eta horretan lan egin behar dugu. Baina bai, izan dezakegu, ze oraindik dio dana, eraikin pilo, jende pilo daukagu uholde eremuetan. Hori da, ez da. Gaur egun, halakoak gero eta gehiago zaintzen diren arren, badaude, nolabait esatearren erentzia, edo jaso ditugun, halako hainbat gune, ez da, halako hainbat gunetan non eraikinak dauden eta eraikin horietan jendea bizi den. Halako zenbat ditugu EAen esaterako, zenbat jende bizi da halako eremuetan? Guk kalkulatu dugu 100 urteko errepikatze denbora horretan, goldeak 100 urtero gerta daitekeen lekuetan, 1.000 biztanle oraindik dauzkagula Euskadin. Eta badago pentsatuta, halakoekin zerbait egitea, nolabaiteko aktuazioren bat egitea? Bai, badauzkagu guk duela ja nahiko urte, badaratzamagu uholde kudeaketa planak lantzen, eta horiekin lan egiten, eta horrek egiten dugu
egiten digu lehentasunak jarri lanak egiteko orduan, ez? Gero eta biztanle gehiago ateratzeko uholde urbanoietatik. Eta bai, badauzkagu. Valentzian gertatutakoak, akaso udalak urduri jarri ditu zentzu honetan? Bai, noski, batez ere uholdegarritasun handia daukaten udaletan urduri jarri dira. Nahi dute jakitean nola dauden bere herriak, zelan egin daitezkeen uholdegarritasuna murrizteko, eta, normala da. Nik ere urduri jarriko nintzateke. Jakingo zenuke esaten, Debagoienean zein den zentzu horretan egoera? Debagoienean egia da, Gipuzkoan asko herrialde arriskutsuagoak dira. Debagoienean, bai, badaude arriskuak, uraldiak egon dira eta kaltea egin dituzte, gurean behar bada igual Bergara da uholdegarritasun handien daukan herrialdea. Nola ulertu behar dugu, Bergara izango litzatekeela, uholdeak jasateko arrisku gehien dituen herria? Edo, ez, batez ere uholdeak jasan ditzake edozein herri, baina biztanleri gehien daudenak uholde eremu horretan, Bergaran daude. Bergarako herria izango litzateke, guri dagokigunez. Tira, esan dugu, han bezalako zerbait, gerta daiteke hemen ere, gerta daiteke, Bilbon ere gertatu zen, duela hainbat urte aipatzen zenuen moduan, beraz, inorrez dago salbu, ez da? Gertatuz gero, gure erreketa azpiegiturak prest daude, halako bati erantzuteko? Lehen esan dudan bezala, eraikin asko adibidez Bergara, ez? Joaten zara herritik, ibai ertzetan daude eraikin pilo, eta horrek egiten du, ibaiaren ahalmena murriztu izan dugula. Askotan Bergaran ez dago modurik hori zabaltzeko, eta beste bera batetako neurriak hartu behar dira, ez? Baina normalean orain hemendik aurrera egin behar ditugun lanak edo egiten ditugun lanak, edo zubiak edo eraikin berriak badukate legedi bat eta legedi betez gero baina ziurragoak izango dira. Badaude Debagoienean ere oraindik nahikoa ez diren zubiak, oso txikiak estuak diren zubiak, eta horiek bai pizkanaka aldatuz beharreko litzateke, baina leku batzuetan ere, Bergaran bezala, ez dago lekurik ibaiaren ibilgua zabaltzeko, horrekin lan egin behar dugu. Hori da, ez da? Ez da beste neurri hartzea izan daiteke posible, halako kasuan? Bestela da, prebentzioa, seguruak, babes zibileko protokoloak, aktibitate ekonomikoa dago lekuetan, lehen gauzak ateratzeko uholde eramutatik horrelako gauzak. Nik uste dut gaur egun zaila dela esatea ibai ertzean bizi den pertsona bati beretzea daukana hemendik joan behar zara, hori oso zaila da, oso ekonomikoki eta sozialki nik uste dut ez dela horren erreza horrekin aurre egitea, orduan beste motatako gauzak neurriak hartu behar dira, autoprotekzioak edo horrelakoak. Eta halako zerbait gertatuko dela, sahiestezina izan daiteke, momentu batean, baina garrantzitsua izango litzateke, zuk zenion moduan, aurrez jokatzea, ez da, prebentzio neurri guztiak indarrean ipintzea, eta kalte material gehien, eta batez ere, kalte pertsonalak saiestea, ez da. Hori da. Guk egiten duguna normalean da horrelako euri potoloak datozenean, Euskalmetek esaten du, hemen horren euri kopuru hau jauziko da, ez? Orduan, urak hartzen du iragarpen hori, bere modeloetan sartzen dugu, gure modeloetan sartzen dugu, eta orduan saiatzen gara iragartzen nola konportatuko diren ibaiak, ez? Gora egin duen, non egon daitezkeen arazoak, eta informazio horrekin guk abisatzen dugu, edo guztion artean abisatzen dugu, babes zibila. Mehi batean jartzen gara eta esaten dugu hemen, gure modeloen arabera, hemen arazoak izango ditu, hemen asko aterako da ura, edo arazoak egon daitezke, eta horrekin babes zibilak bere lana egiten du, komunikazioak, jende atera bada atera, eta horrekin nahi dugu ziurtatu kalte ekonomikoak gutxituko direla, eta jendea ez duela alasorik izango, ez dauzkagula kalte pertsonalik izango. Ez da suposatzen dute gauza bera izango, euria bera nola botatzen duen ere, ez da? Gauza bada zenbat botatzen duen, eta beste bat da nola. Horren arabera ere suposatzen dut erreken portaera erabatekoa edo bestekoa izan alko dela. Bai, eta intentsitate horren arabera guk modelotan
ordu batean ez dakizen bat jauziko da, hori sartzen dugu modeloan. Eta horren arabera portaera diosun bezala ezberdin izango da. Eta halako lanketak, zenbat denbora lehenagotik egiten dituzte? Normalean, bi egun aurrenago azten gara ja ikusten arazoak izan alditugun, ala ez, baina egia da, onelako lurralde txikian eta gure ibaien ezaugarrien arabera ordu batzuetako denbora daukagu. Hau da, intentsitate handia zeuri egiten badu hasierako partean, 2, 3, 4 orduz, 5 ordu beranduago izango dugu behan. Orduan, iragarpenekin lan egin behar dugu eta bai egia da, 2 egun edo aurrenago azten garela eta ja egun bat aurrenago oso intentsiboki egiten dugu lan horretan. Iragarpenak eurak ere gero eta zehatzagoak dira. Gainera, iragarpenak jasotzen dugunean guk kontrolatzen dugu zen olako ura daukagun ibaian, ze kota daukagun ibaian. Eta hori aldatzen bada gure iragarpena moldatzen da benetako portaerara. Orduan horrekin badakigu nola ari den badaukagu denbora errealean ze portaera daukan ibaiak eta hortik aurrera ze iragarpen daukagu. Eta horrekin lan egiten dugu egun osoan zehar. Hori da, ez da, nola dauden eta datorren horrekin nola portatuko litzatekeen. Edo aurretik egin duen euriarekin nola porta daiteken hurrengo orduetan. Tira, Deba ibaiak zeharkatzen du gure eskualdea hegoaldetik iparraldera. Nolakoa da, Deba goienean barrena egiten duen ibilbidea, zeintzu dira gure erreken ezaugarriak? Bueno, nik uste dut ezaugarri garrantzitsuena da oso intentsiboki okupatu dugula. Hori da nik ezaugarri importanteena. Eta ia da, hori ordu gutxiko denbora daukagula, lehen tanta jisten denetik beheraino, heltzen deneraino. Orduan, iragarpenekin, esan bezala iragarpenekin lan egin behar du. Baina batez ere, nik uste dut hemen daukagun arazo nagusia da nola okupatu ditugun, ibai horiek, edo ugolde lautada horiek. Gertuegi eta gehiegi eraiki dugula. Hori da. Eta gainontzean, gaur-gaurkoz urak daukan bideo hori nolakoa da? Aldapatxua da, estua da, zer nolako izaera daukatez ezaugarri dituzte? Kantaurialdeko ibai guztiak bezala, hasieran aldapatxua eta gero, pizkanaka jaisten ibairuntz. Eta aipatzen zenuen, ez da, horietako azpiegiturak nagusiki zubiak izango lirateke. Bai, presa txikiren bat dago, baina ez du inolako arazorik sortzen uholde momentuetan, baina zubiak arazoak sor ditzake. Hori da, ez da, azken urteetako joera izan da, presak eraiztearena, baina arrazoia ez da izan hainbeste uholdeak saiestea. Bai, batzutan bada, baina normalean presa txikiak oso eragin gutxi daukate uholdegarritasunean. Kasu puntual batzutan, bai, baina askotan ez. Eta egin behar duguna da, konektibitate hori errekuperatu ibaian, biodibertsitatea hobetzeko. Hori da batez ere behar duguna. Eta egia da, sedimentuak ez gelditzeko goian, eta bere portaera, ibaiaren portaera naturalenera bideratzea. Tira, aipatu duzu, nagusiki zubiak. Eta babira hor, ez da, zubi batzu, erreka estutzen dutenak, ez da. Halako kasuetan zer egin daiteke, izan ere, zubiek jabe propioak dituzte, kasu askotan erakunde publikoak dira jabeak, beste batzuetan pribatuak, zer egin beharko lukete, eta norena izan daiteke azken hitza, erabaki bat hartu behar izango litzatekeen kasuan. Bueno, alde batetik, bere ahalmen hidraulikoa mantentzeko erakunde edo jabe pribatu horren ardura da. Beraiek mantendu behar dute zubia, bere ahalmen hidrauliko maksimoa izateko. Eta oztopa baldin bada, printzipioz beraien ardura izango litzake, baina egia da uratik uholdegarritasuna murrizteko gai badira azpiegitura horiek gu horretan ere sartzen gara. Azken urteetan, bereziki, zentzu horretan zelan esango zenuke egin direla eta zelan egitea aurre ikusten da? Bueno, guk batez ere arrisku handien dauden lekuetan lan egin dugu, adibidez Urume aldean, Martuten
Astigarraga Hernani alde horretan oso lan handiak egin ditu, eta asko murriztu da bere uholdegarritasuna, Beasainen ere egin ditugula, Bilabon, Azizurkil, eta Debagoienean, azken 10 urteetan ez, baina bai egin dugu lan Oñatin, zubi bat aldatu zen, Arrasaten ere, Eskoreatzen lanak egin ziren ere, eta jarritu behar dugu horretan, ez? Berez gure uholdegarritasun kudeaketa planan, badaukagu aurreikusita 2027 aurretik Bergaran hastea ere lanak egiten, ze badago zubi bat oztopo dena herriaren bekaldean, eta hori aldatzeko asmoa badugu. Azpiegiturak aipatu ditugu, baina suposatzen dut izango direla, ez da beste faktore batzu ere, gehiago edo gutxiago eragiten dutenak halako kasuetan, esate baterako estolderiak garbi mantentzea, erreka bazterretako landaretza, ez dakite halakoetarako ere traba izan daitekeen edo ez? Estolderia bai, baina estolderia bada udalen ardura da, eta egia da batzutan intentsitate handiz egiten duenean euri herrian beran, arazoa izan daitekela, baina hori bada udalaren erantzukizuna. Landarien aldetik egia da, asko pentsatzen dela landareria arazoa dela, baina berez landareria ez da sedimentuak ez dira arazo, horiek badira ibaiaren ezaugarria edo izan behar dutenak, eta guk ikusi duguna, eta ikusten da oso erraz, landareri egokia izan behar dugula ibaietan. Ez bakarrik biodibertsitatearen aldetik, baizik eta landareri autoktona baldin badaukagu, landareri hori ertzak mantentzen ditu bere lekuan, bestela askotan jausten dira, arazoak daude, erosio arazoak daude, eta horiek mantentzen dituzte ertzak ondo, eta bestaldetik uraren abiadura murrizten du. Orduan, horrek egiten du, berez ura ez da oso azkar joaten eta mine gutxiago egiten du. Eta ikusi dugu, behar bada uraldiak pixka luzeago izango direla, baina horien ur punta edo emari punta txikiagotu egiten dela, berez laminatzen delako uraldia eta abiadura murrizten delako eta min gutxiago egiten du. Egia da, badaudela leku batzuk, adibidez, Zubiazpian, zuhaitz handi bat hazten bada, bere ahalmen hidraulikoa jisten du eta horiek kendu behar ditugu. Badaude leku puntual batzuta, batez ere gizakiak azpiegitura egin duen leku batzuetan zubiak edo ibaia estutu, hor kontuz handiz ibili behar dugula eta hori ezin dira zuhaitzak hasi. Baina berez, zuhaitzak on egiten dio ibaiari. Urteetan atzera eginda, EAEn Gipuzkoan Debagoienean izandako uholde garrantzitsuenak zeintzu izan dira? Hemen uholdeak egon dira, baina uste dugu handiak ez direla egon. Oso izan alditugunak bezalagokoak guk ez ditugu ezagutzen. Egon dira, Antzolan, Eskoreatzen egon dira uholdeak. Baina guk adibidez Elgoibarren 88an izan ziren uholdeak oso larriak izan ziren eta hildakoak egon ziren momentu horretan. Baina Debagoienean egia da egon direla, baina uste dugu larriagoak egon daitezkela. Ez da beraz bailararik zigortuena edo kaltetuena izan zentzu horretan. Aipatu dituztu Elgoibarko uholdeak, Bilbon izandakoak ere bailen. Halakoetatik, ze ikasgai ateratzen da? Ikasgai garrantzitsuena da hori, prebentzioa. Ezin ditugula lurralde antolamendua oso garrantzitsua dela, ezin dugula biztanleria jarri bizitzen uholde lautadeetan, uholde eremuetan, eta gure aldetik hobetuz joan behar dugula, protokoloak, lanak egiten jarraitu behar dugula, beti hobetzeko aukera daukagu, eta hori garrantzitsua da, gero eta kalte ekonomiko eta pertsonal gutxiago izateko. Uholde arriskua, kudeatzeko plana diseinatzerakoan, zertzuk hartzen dituzue kontutan? Hasiera batean egiten duguna da, begiratzea zenbat biztanleri dago herrialde bakoitzean arriskuan, uholde garritasun urban horietan. Eta horren arabera, zailkapena egiten dugu, non dauden biztanle gehien, eta horrekin lehentasun ematen diogu arrisku gehien dauden lekuetan. Eta horren ostean, azten gara
soluzioak bilatzen, edo segin behar dugun bilatzen, eta horrekin lehentasun bat jartzen dugu abian jartzeko lan estrukturalak. Bestaldetik badaukagu legedi oso importantea plan horretan, legedia lurralde antolaketa on bat izateko, eta ondoegarritasun orban horietan inolako eraikin edo biztanleri gehiago ez jartzeko, eta plan horietan ere sartzen duguna da alerta goiztiarrak, modeloak jarraitu hobetzen, eta ikasi gertatzen ari dena, seguruak, dana jartzen da hor. 2022tik 27 arteko plana da, une honetan indarrean dagoena. Valentziako gertaeraren ondoren, ikusi da hori berrikusteko premiarik bere horretan mantentzen da, ala aurre ikusi duzuen moldaketaren bat, plangintza bera, lehentasunak, tempoak? Bueno, orain hasi gara, 3. zikloarekin eguneratzen plana. Eta hori da, berez, legediak esan diguna egin behar dugula. Valentzian gertatutakoa, guri batez ere eman digu indarra lanean jarraitzeko. Edo ikusten dugu beharra dagoela, hobetu behar dugula, baina horretan jarraitu behar dugula, plana betetzen. Eta hori da batez ere ikusten duguna. Ze uste dugu urte asko daramatzagu lanean, nik uste dut Euskadin 350 milioi euro inbertitu direla horrelako lanetan, eta hurrengo 4 urtetan genuen aurreikusita 100 milioi gehiago inbertitzea. Orduan ikuste dut ikusi duguna da horretan jarraitu behar dugula, lan horrekin jarraitu behar dugula. Lehentxeago aipatu dugu, ez da, apur bat garrantzitsua dela, askoren arteko elkarlana eta koordinazioa, komunikazioa aipatu ditugu, meteorologoak, ura agentzia, erakunde publikoak, babes zibila, zein da pixka bat elkarrekin jarduteko modua? Bueno, horretan ere urte asko daramatzagu, eta lehen esan bezala, horrelako euriak igertzen direnean, azten gara lanean Euskalmetekin, Euskalmet urari pasatzen dio iragarpena, gu beste iragarpena egiten dugu, babes zibilera pasatu, babes zibila udalekin dana jartzen du martxan, eta hori mai baten gainean egiten da, eta dana koordinatuta, eta hori oso garrantzitsua da, eta badago protokolizatuta. Pentsa genezake, klima aldatzen dabilen garaiotan, gero eta sarriagotan kudeatu beharko ditugula halako ezoiko egoerak? Bueno, badakigu itsasaldean badagoela aldaketa hori, neurtu dugu itsasoa gora joan dela, eta horretan badakigu arazoa maizago izango dugula ziur. Barnealdean, bai, ziur aski, ez duda gehiago daude, nola izango den aldaketa hori, baina bai, pentsa dezakegu maizago izan ditzakegula uraldiak. Ze gomendio ematen duzue klima aldaketa aipatu dugu, eta hori gelditu ez, baina pixka bat bideo horretan, zer egin beharko genukela iruditzen zaizue? Gomendioak da gaur egun hobetzeko balio duena, etorkizunean ondo etorriko zaigu, hau da, berriz esaten dut, prebentzioa, lurralde antolaketa, eta bestaldetik aurreikusi ditugun lanak edo egin ditugun lanak, uholdegarritasuna murrizten du gaur egun, baina baita ere etorkizunari begira ere ondo datorkigu. Kontzientzia falta dago zentzu horretan, ala gure eskuetan egon daitekeen hori egiteko borondate falta ere bai, hainbatetan? Nik uste dut asko zabalagoa dela hori, ez? Nik pertsonalki, nik uste dut bakoitzak egin behar duela alduen gauza txikiena, ez? Baina uste dut politikarien eta beste esfera batean mugitu behar garela benetako pausoak emateko. Baina nik uste dut guk egin ditzakegun pauso txiki horiek egin behar ditugula. Uholde arriskuak kudeatzeko egiten duzuen lana, izan dugu elkarrizketa honetan nagusiki ezketagai, baina zer gehiago egiten duzue ura agentzian, ze beste lan lerro bituzue? Bueno, lan lerroa da ur masak hobetzea. Eta hori da, alde batetik, uholdegarritasun alde horretatik lurralde antolaketan parte hartzen dugu, baimentzen edo ez baimentzen, edo txostenak egiten gauzak ondo egiteko,
beste aldetik isuriak, ibaietara doazen isuriak, isuri egokiak izatea, ez egitea kalte ibaian. Eta, hobetzea dauzkagun ibaiak, biodibertsitatearen aldetik, eta ibaiei lekua ematea, eta ez orain arte egin dugun bezala gainean jartzea, eta batez ere horiekin bizitzea, ez atzekaldean izatea ibaiak. Tira, Aitziber Urkijo, urako lan hidraulikoen arduraduna, eskerrik asko, eta hurrengo batera arte. Zuei gonbidatzeagatik, eskerrik asko.